Real learning. Ikastea ez da inoiz hain erraza izan. Jakintza guztiak klik bakarrean. Gaurko bideoan, zatikien inguruan hitz egingo dugu. Zatikiek osotasunaren pusken multzoa adierazten dute. Gure egunerokotasunean maiz erabiltzen ditugu, esaterako. Gaur, sagarraren erdia jan dut. Atzo nire nebak pizzaren laurdena jan zuen. Edota nire soldataren herena aurrezten nabil, nahi dudan bizikleta gorria erosteko. Ea, orain, zertaz ari garen badakigula, zaila gaitezen zatikiak definitzen. Zatikiek bi zenbaki osoren arteko erlazioa adierazten dute. Hauek marra banatzaile batekin bereizten direlarik. Baina, zer dira zenbaki osoak? Zenbaki naturalek, hau da, 1, 2, 3, 4, 0 eta zenbaki negatiboek osatzen duten multzoa dira. Hauek, zeta handi batez izendatzen dira. Laburbilduz, zatikiak bi zenbaki osoen kombinazioa dira, marra banatzaile batek bereizten dituelarik. Garrantzitsua da esatea, B letrak edo zein zenbaki osoren balioa izan dezakeela 0 izan ezik. Formula hau lauki baten barruan sartuko dut. Interesgarria da honetaz esahaztea. Izan ere, hemendik aurrera ikusiko ditugun zatikiek oso antzeko itxura izango dute. Ados ba, adibide bat ikusi dezagun. Zatiki honek 8 edo 8 bat adierazten du. Goiko zenbakia, kasu honetan, 1, zenbakitzailea da. Beheko zenbakia, kasu honetan, 8, izendatzailea da. Izendatzaileak osotasuna zenbat zati berdinetan banatu den adierazten digu. Aldiz, zenbakitzaileak hartutako zatiak adierazten dizkigu. Kasu honetan, ez nuen gozerik. Hori dela eta pizzaren 8 jan dut. Orain, ikusi ditzagun zatiki mota ezberdinak. Zatiki jatorrak edo propioak, sasi zatikiak edo zatiki inpropioak, eta azkenik zatiki nahasiak. Jarraitu aurretik gogora dezagun unitatearen kontzeptua. Unitatea zati guztien totala da. Hau da, pizza 8 zati berdinetan banatzen badugu eta 8ak jaten baditugu, unitatea jango genuke. Zatiki jatorrak. Zatiki jatorrek zenbakitzailea izendatzailea baino txikiagoa dute. Adibidez, 2 seiren. 2 zenbakitzailea izanik eta 6 izendatzailea. Beste zenbait adibide ikusi ditzagun. 3 seiren. 6 zati berdin egin ditugu eta ondoren 3 hartu. Berdina laurdenarekin, 7 12ren, 4 8ren, 3 lauren, herena, 4 8ren berriro, eta 3 seiren. Sasi zatikiak. Sasi zatikiek zenbakitzailea izendatzailea baino handiagoa dute. Adibidez, 10 11ren. 11 zenbakia zenbakitzailea da, eta 10 izendatzailea. Ohikoa da arazoak sortzea sasi zatikiak irudikatzeko orduan. Ikasle askok zera galdetzen didate. Nola hartu ditzaketa 11 pusketa soilik 10 zati baditugu? Horretarako lehendabizi osotasuna behar den beste alditan marraztu behar dugu. Eta ondoren, izendatzaileak zehaztu duen kantitatea aukeratu. Errazago ulertzeko adibide bat ikusi dezagun. 10 11ren sasi zatikia adierazteko 2 unitate oso marraztu ditugu. Bakoitzean 10 zati berdin egin ditugularik. Ondoren, 11 zatitxo margostu ditugu. Berdina gertatzen da, 7 erdiren, 13 bosten eta 5 laurden zatikiekin. Bukatzeko eta azkenik, nahasiak ditugu. Zatiki nahasiak zenbaki osoen eta zatiki jatorren arteko kombinazioak dira. Zenbait adibide ikus ditzagun. Unitatea eta 3 8ren zatikia nahasia da. Bere balioa errazago ulertzeko deskonposatu egingo dugu. Hau da, unitate bat 8 8ren gehi 3 8ren. Berdina gertatzen da hurrengo 2 adibideetan. 2 unitate eta laurdena, eta azkenik unitate bat eta 4 seiren.
Gai honen inguruan zenituen zalantzak argitu izana espero dut. Parteka ezazu zure inguruko lagun, ikaskide edo gurasoekin, eta horrela haiek ere laguntza jaso dezakete. Bideoa baliagarria izan bazaizu, ezaztu zure botoa emateaz. Hurrengo orduetan argitaratuko ditudan bideoen berri izateko harpidetu egin zaitezke. Gogoratu, jakintza guztia klik bakarrean.